Kaixo ikasleok. Gaur ikusiko dugu luzeren arteko erlazioak ekuazio eta inekuazioen bitartez. Demagun daukagula horrelako luzera bat, osatuta dagoena A luzeraz eta 8 unitateko luzeraz. Eta guzti hori dela 15. Beraz, ekuazioen bitartez, edo ekuazio baten bitartez, ebatzi dezakegu. Haren balioa zein den jakiteko. Hemen ikusten dugunez, A gehi 8 izango da berdin 15. Luzera berdina dutelako, bai goitik eta bai behetik. Beraz, A gehi 8 berdin 15 baldin bada, 8 hau pasako dugu eskubira zenbakiarekin egoteko. Lekuz aldatzen badegu, bestaldera kenketa bihurtzen da. Positiboa, kontrako zeinua, kenketa. Beraz, 15 ken 8 da 7. Beraz, haren aizkiaren balioa izango da 7. 7 gehi 8 da 15. Ondo ebatzi dugu. Hemen daukagu beste bi luzera. Alde batetik goitik ikusten dugu neurtzen duela 30 unitate. Eta behian daukagu 4 zati eta zati bakoitza neurtzen du C luzera. Beraz, nola luzerak berdina dira goitik eta behetik, hemen daude 4C, hau da C gehi C gehi C gehi C, hori da 4C. Berdin 30 luzera berdina dutelako goitik eta behetik. Beraz, hemen ikusten dugunez, hemen biderkatzen dago, beraz, bestaldera pasako dugu zatitzen. Beraz, C-ren balio izango da 30 zati lau, 7,5 unitate. 7,5 gehi 7,5 gehi 7,5 gehi 7,5 da 30. Ondo ebatzi dugu ekuazioa. Hemen daukagu beste bi luzera. Goitikan daukagu 2P, edo P gehi P, eta 10. Beraz daukagu goian 2P gehi 10. Hori da berdin luzera honekin. Hemen daukagu P gehi P gehi P, hau da 3P mendikona, eta hemen bi, beraz, 3P gehi 2 neurtzen du luzera guzti honek. Beraz, 2P gehi 10 izango da berdin 3P gehi 2. Luzera berdina uterako goitik eta betik. Letrak letrekin jarri behar ditugu. Beraz, 3P hau pasako dugu ezkerraldera. Letrak beti jarriko ditugu ezkerraldean. 3P baldin bada positiboa, bestaldera kontrako zeinua, da minus 3P. Eta 10 hau zenbakiarekin egon behar du. Beraz, eskubira pasako dugu. Positiboa denez hemen, bestaldera negatiboa. 2 ken 10 izango dugu eskubialdean. Beraz, 2P ken 3P, egiten dugu 2 ken 3 da minus 1, P. Eta 2 ken 10 da minus 8. Orain, minus 1 biderkatzen dago P-rekin, eta beraz, bestaldera kontrako eraiketa eginez zatituko dugu zati minus 1. Kontuz hemen, mantendu behar da zeinua. Zatitzerakoan, beti mantendu behar da zeinua. Azkeneko pauso horretan. Beraz, minus 8 zati minus 1, minus zati minus peren balioa da 8. Ikusiko dugu ondo ebatzi dugun. 2 bider 8 da 16, gehi 10, 26. 3 bider 8 da 24, gehi 2, 26. Ondo ebatzi dugu ekuazio hori. Eta hemen ditugu ja inekuazioak. Inekuazioak ditugulako hemen horrelako zeinua, ez da berdintza, da aho bat. Beraz, hemen ahoa erabiliko dugu, edo txikiagoa, zergatik hemen daukagulako luzera bat,
baina beko luzera da handiagoa, goikoa baino. Aurreko adibidetan, luzerak berdinak ziren. Baina hemen luzerak, hemen da txikiagoa, hemen baino. Beraz, goian daukagu n gehiene, bost n. Eta beste 15. Beraz, bost n gehi 15. Hori da txikiagoa, luzera hau da txikiagoa, ze luzera baino, hau baino, 60 baino. Beraz, inekuazioekin egiten da ekuazioekin bezala. Zenbakia zenbakiarekin, hau da, 15 hemen positiboa denez, bestaldera kenketa pasako dugu, 60 ken 15. Hori da 45. Eta ezkerraldean geratzen dugu bosten, Orain, zatitzera pasako dugu bost hau, positiboa denez, bestaldera ere positiboa. Eta 45 zati bost da 9. Beraz, n-ren balioa izango da 9 baino txikiagoa. Konprobatuko dugu horrela dela. Hartuko dugu balio bat 9 baino txikiagoa, adibidez 8. 5 bider 8 da 40 gehi 15, 75. Barkatu, 55. Hori da txikiagoa 60 baino. Ondo dago ebatzita. Beste balore bat adibidez hartzen badezute 6, 5 bider 6 hogeita 10, gehi 15, 45. Hori da 60 baino txikiagoa. Aldiz ikuste zute hemen balio bat balio ez duena adibidez 10, 5 bider 10 da 50, gehi 15 da 65. Ja da handiagoa 60 baino. Beraz hemen kontrasana egongo litzateke. Beraz, zen izan behar du 9 baino txikiagoa. Hemen daukagu beste luzera bat, d gehi d da 3d, gehi 5. Luzera guzti hau da txikiagoa bekoa baino. Hau da, 3d gehi 5 da txikiagoa 14 baino. Beraz, zenbakiarekin jarri behar dugu, posta bestaldera, minus 5, eta daukagu 14 ken 5 9, beraz, 3d da 9 baino txikiagoa. 3a pasako dugu bestaldera zatitzen, eta d-ren luzera izango da 3 baino txikiagoa. Hemen, ordezkatzen badezukoete, d balio bat 3 baino txikoa dez 2, 2 gehi 2 da 6, gehi 5, 11 da 14 baino txikiagoa. Ondo ebatzita dago. Eta bukatzeko daukagu horrelako inekuazio bat. Beraz, 8 gehi 11z, luzera hau izango da txikiagoa, bestea baino, 9z gehi 20 baino. Beraz, 8 gehi 11z da txikiagoa, 9z gehi 20. Letrak letrekin, beraz, 9z bestaldera negatiboa, hemen positiboa delako, beraz daukagu 11z ken 9z, 2z eskerraldean, eta 8 bestaldera pasatzen badugu, kenketa bezala, hemen positiboa bestaldera kenketa, 20 ken 8 da 2z. Zatitzen badugu, 12 zati 2, z txikiagoa izan behar du 6 baino. Hemen eskerraldean izango balitz negatiboa adibidez minus 2z, orduan ahoa aldatu behar da zentzuz. Baina kasu honetan positiboa eman dutenez, z-rekin dauden koefiziente hauek, berdin jarraituko dute zeinu hauek. Bale, hau da, luzeren arteko erlazioa ekuazio eta inekuazioen bitartez, horri buruz jakin behar duzuena.